Venga, Jon, ba! Ezin dut. Utzi, nik irekiko dizut. Jo, Jon, egin behar dizut galdera bat. Ze ba, ikasbidaiari buruz edo zer? Ez, bueno, segun nola ikusi. Zuk ez diozu inoiz zure buruari galdetu nola edo norekin landu duzun sexualitatea? Ni guztiok bezala ez, autodidakta, ensaio error esaten duten bezala ez? Hori da, beste gauza guztiak, familiarekin, eskolan, baina afektibitatea eta sexualitatea? Lagunak, gurasoekin oso zaila egiten zait eta eskolan, buf. Zergatik ez dugu aztertzen gure inguruan zer gertatzen den gai honekin gaur egun? Dokumental bat presta dezakegu eta gero institutuan proiektatuko. Oso ideia ona, hartu kamera eta has gaitezen. Zein da gure hezkuntza sexuala? Instituto, familia, lagunak, zeintzuk dira gure zitzaileak? Institutoan, biologiako irakaslea. Eta mitosiaren bidez, ovulak eta espermatozoideak sortzen dira. Ulertu duzu, Eta nola gelditu zara orduan? Bueno, prozesuetan bizelulek parte hartzen dute espermatozoidea eta bulba, eta gizonezkoek sexu harremanak izaten dituztenean espermatozoide asko askatzen dituzte. Baina batu bakarra iristen da ovulura, eta hor ateratzen da Victor. Ulertu duzu, Bueno, prozesuetan bizelulek parte hartu dute. Biologia ongi dago, baina klase hauetan ez da afektibitatea lantzen. Beste kasu batzuetan, gaixotasunak eta arazoak baina ez zaizkigu agertzen. Sistema hauek. Emakumezkoek eta gizonezkoek erlazio sexualak izaten dituztenean, erabilgarria da preservatiboa erabiltzea. Gaur, haren erabilera ikasiko dugu. Mesedez, voluntario bat? Ni. Etorri, mesedez. Mesedez? Guztiok ondo ikusteko. Sartu egingo dugu eta goitik hartuko dugu airea ez sartzeko. Eta, ja, luzatu egingo dugu. Ikusi duzu ezer ez izan den? Ere daude emakumezkoen preservatiboak, bai? Hartzen dugu eta hau vaginaren barruan sartu egiten dugu. Eta ikusten dugunez, sistema bera da. Galderaren bat? Bai? Eta orduan bakarrik mutila eta neska baten artean erabiltzen da? Edo bi mutilen artean ere erabilgarria da? Bai, ere, bi mutilen artean ere erabilgarria da, bai. Eta orain, gaixotasunez hitz egingo dugu. Askotan, arriskuak baino ez dizkigute aipatzen, afektibitatea landu gabe. Eta horrela, azkenean... Pornoa gaur egun gure lehendabiziko sexu hezitzailea bilakatu da. Oso txarra, baina oso gertu. Gaur egungo teknologiarekin oso gertu daukagu pornoa klik batera umeak garenetik. Begira zer bidari didaten. A ber. Ostras. Pasatu oraintxe bertan, baina oraintxe bertan, mesedez. Zer ari zarete ikusten? Begira zer bidali diguten. Hori nazkagarria da. Badakizue jire eta joa harrapatu ditudala porno ikusten mugikorran. Ni ere mezu hori bidari didate. Eta zertarako ikusten dituzu bideo horiek? Bideoetan agertzen dena ez da realitatea. Aktoreak dira bakarrik. Bai, badakit, baina nire lagun guztiek ikusten dutenez. Baina azken finean nesko horiek gaizki tratatuak daude eta gaizki pasatzen dute. Bai, arazoia duzu, ez dut horrelako listarik pasako. Eta klasean gauza desberdinak egiten direnean, Arazoak baino ez dira sortzen. Nafarroan, afektibitatea, sexualitatea edo berdintasuna lantzen denean, beti arazoak. 80ko hamarkadan, duela ia 40 urte, Nafarroako Etxarri herria Espainia osoan ezaguna egin zen. Bai, el pito de Etxarri. Neska mutil batzuek egin zuten haien irakasleen marrazkia, eta batek zakia margotu zuen. Horrela, gauza inusentea zena, konplikatu egin zen. Marrazkia ikasgelan uzteagatik, irakasleak salatuak izan ziren, eta beti bezala, arazoak. Eta gaur egun, berdina. Bai guzti hauek eskolan sartu nahi dituzte, baina hala ere, arazoak. Eskolae programaekin gertatzen ari dena, ulertezina da. Eskolae ez da oso ausarta, guk gehiago nahiko genuke, baina gutxienez aurrera pauso bat da. Hala eta guztiz ere, guraso batzuek ez dute horrelakorik onartzen. Eta hori guztia gertatzen den bitartean, gazteok jarraitzen ditugu zalantzak izaten.
Eta ez bakarrik zalantzak, gure artean ere iskanbilak sortzen dira. Ja, ez? Buenoan eta asteburuan zer? Bueno, ondo, bai, zergatik. Baina... ez da zer gertatu? Hori normala iruditzen zaizu. Bueno, pues ezak. Zazpi urteekin ez ere egitea. Garaia da, ez? Ni 15 urtekin egin nuen lehenengo aldian. Pues nik ez. Ane, bada garaia, egin dugu dena. Asteburuetan egin behar duzu, Ane. Berfinitatea galdu behar duzu. Horrela guztiak berdina. Nazkatuta nagoia. Hau da, taldearen presioa. Bai neskak, bai mutilek oso presionatuta daude taldearekin. Balda, eta zu egunero zenbat aldiz? Ni 3 Ba, zu 3 ba ni 5 edo 6. Ze, eta behin egiten badutze, gaizki? Baina hau ere masturbatzen da? Ze uste duzu ezuek, neskak egiten dugu baita ere, Bueno, baina zu zenbat? Ez diguzula kontatu oraindik. venga. Ba niri ez gustatzen. Ez zaizura gustatzen, kapullo! Nazkatuta nauzue. Beti rollo berdinarekin. Guri gustatzen zaigu, baina berari ez, ze. Zuek matxito batzu zarete, ez? Ikusi duzuenez, gaia ez da oraindik erraza. Sexu eta afektibitatea beti eztabaidan egon dira. Eta gatazka, larriak. Baina gauza guzti hauek gertatzen diren bitartean, gazteok jarraitzen dugu gure artean laztantzen, Musukatzen, maitatzen, disfrutatzen. gozatzen. Sexuarekin bat izango gara, zutatik gozatzen dugun bakoitzean. Eta gure burutik jantzaitezela, izateko iritzi guztia. Para, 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 pam. Zutatu zuten itzalpean, erakutsi ziguten beldurra, baina gaur egun esan behar. Askatzeko garaia da, biluztuta, besarkatu, gure gorputzez gozatu, lotxik gabe ezagutu. Sexuarekin bat izango gara, zutatik gozatzen dugun bakoitzean. Eta gure burutik daitezela, izateko iritzi guztiak. Animalean tabernetan, izpiloen aurrean entzanda, alakabinak edo taldeka. Eta zera da helburua, biluztuta, besarkatu, gure gorputzez gozatu, lotxik gabe ezagutu. Sexuarekin bat izango gara, zutatik gozatzen dugun bakoitzean. Eta gure burutik daitezela, izateko iritzi guztiak. Biluztuta, besarkatu, gure gorputzez gozatu, lotxik gabe ezagutu. Sexuarekin, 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 sexuarekin.